hasteko gogoz, zelan Antxon? Ondo? Ondo? Gogotxu. Segulako publiko hau gainera, ze ondo. Boga marinela, datotzera, gure lehiakideak. Jon Eneko, Zarautzetik, Eki eta Josu Zeanuri lezakatik, Gabitzik eta Mundiatik, Gatozian eta Lene. Zer moduz, Jon Eneko? Oso ondo. Oso ondo, zelan egongo gara ba, 8 saio, 1.075 euro pilatuta. Ondo, hau ja arrakasta da, Jon? Bai, kejatuko. Bai, hasierako intentzio bat idalako etorri, ez da? Da bat aguantatuta. Bat egin, eta horrelako gauzak, baina ja Eneko leku hartuta. Eroso, zauzien, iluzen? Bai. Zer beharko zenukete, hau hobetzeko? Kojin bat, egola. Bai. Aulkitxu bat, taburetxu bat. Ha! Usain zaigu hori galdetzea, gero argi uzteko norden hemen agintzen duena. Eta hori da, ilazki. Baina, bueno, abaniko txu bat, zeo zer. Igual, urrengoako. Ederto, Jon Eneko, ia gaur, zer gertatzen den, ederto, zabiltzate, eta guretzat plazer bat, beste egun bat, zuekin egotie, ongi etorri. Eki eta Josu gurean, gabon bikote. Gabon. Ondo? Bai, erke. Dotore, eroso, lasai, bosaio gurean, 200 euro pilatu ditugu. Eta Erne, ilazki, datu berri bat. A ber? Labetik atera berria, espero gabeko crossover bat, ze Zarauzarretako bat Eneko atxa da. Eta antza, gure Eki, hemen dionagatik, Eneko atxaren tartekoa da. Aparentea. Sukaldariarena alegia. Bai. Pixukidea Gasteizen, Josu, sukaldean Eki. Nahiko ongia. Bai? Bai. Badago orduan zerbait, Airetasun bat, genetika. Ondo pasa, bikote, animo, zorteo. Bai, eskerrik asko. Venga. Ian Helene, zelan zauzie? Ondo. Indartxu, Helene? Bai. Ondo. Behar dut laguntza soinuan da horretan laguntza estartzuzuk. Bai? Ian eta Helene bikote dira. Eta etorri dira, miluzera, lehiatzera, Ian eta ondo pasatzera suposatzen dut. Bai. Da dirutxu eskuratu. Ia, albada bai. Dirutxu eskuratute, Helene badau bidaia bat egiteko asmoebe bai, ezta? Bai, aspaletik, bai. Biok batera? Bai. 12 urte ditut. Urrutira joateko intentzio gainera. Bai, bueno, asmoa Tailandia da Vietnamera joatea da. Oso ondo, ezagutuko zenukete, Tailandia edo Vietnam edo. Horretarako, dirutxu ondo etorriko litzateke. Bai. Ian ikasketak eginda, ingenieritza elektronikoa, Bai. master bat egiten. Bai. Zelan du, gauzie? Bueno, bi aste dara bat ez, eta bueno. Bueno, ondo. Eta bi asteko amazterra? Ez, zoritxarrez ez. Ados. Así que leti darrez, baina. Musika talde bat bai zabiltz. Bai. Zer jotzen? Bajoa eten donik. Non, bota, proposamenak. Ia. Zelan? Aramu taldea. Aramu taldea, bai. O niño hasi barria da, o niño kontzertu itxia, bueno. Zer egiten duzu, Bueno, danatariko, rock, punk, eskarrek abestire bat dekogu. Oso ondo. Helene zeube, arte ikasketak eginda, ezta? Bai, Orain zetan zabiltz? gizarteratze egiten. Oso ondo. Bai. Animatu zarien, nok ekarri daun hor? Bion artean ikuste dut. Helenek nik bar gehiago. Ederto, Bai, orduen. begira, hasi gara, bikotea ezagutzen. Ongi etorri. Eskerrik asko. Eta Erne, ska, reggae, punk, rock, dena batera zakuan, gaur jokoan ditugu, 40.000 euro. Ize berrogeta bat. Guau. Munduko publiko honenaren abesatzaileak eta irabazi nahi duzu, Bajo txalo, zeuen buruari, haupa zuek! Arratia institutuko gure gaunak! Ikain! Ze publikona. Oso ona. Haupa zuek. Oso ona. Ba, hasiko gara. Hasiko gara? Venga, guazen. Jon Eneko, puntuak. Biltzeko lehenengo proba, arrasto-sarrasto. Lehenengo taula. Guazen, ez dago presente beti. Argia. Eki, Josu. Kontzientzia. Sakon. Ian Helene. Eguzkie. Borobila da gehienetan. Ilargia. Eki, Josu. Bota. Eguzkia. Esan dute, Ian Helene. Odeiak. Galduta gabiltza. Epaiketara eraman behar duzu. Badago, eraikitzeko moduan, Aurreko ere Jon Eneko. errapa. Eki, Josu. Bai? Argudioak. Argudioak. No? Ian Helene. Mailua. Jon Eneko. Sudur luzea bere faltan. Oso ona hau. Faltan. Egia.
Egia, borobila. Osi. 70 puntu Zarauzera. Gustatzen zait ariketa hau guk erantzuna daukagulako. Orduen oso irudimentsua da. Etxetik zelan ikusko dakar erantzuna jakin badi. Epaiketa batera eran behar duzu mailua. Bueno, kontuz. Epaia bazara bai, bestela. Hobeto eskutsi, joan. Eki Josu, bigarren taula. Guazen, lehenengo arrastoa. Txikitatik ezagutzen dugu elkar. Ama. Ian, Helene. Laguna. Jon, Eneko. Aita. Formatu desberdinetan aurkituko duzu. Janaria. Ian, Helene. Pampiña. Laguna. Esan dute? Eki Josu, begiratu ingurura. Edonon dago. Ura. Ian, Helene. Esnea. Jon, Eneko. Argia. Eki Josu, zuria desagerrarazten du. Interesgarria. Zerbait? Iuntasuna. Iluntasuna. Gaua. Itzala. Venga, ona, Autoa zein pareta margotzeko behar duzu. Eki Josu. Pintura. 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 Oso ondo! Bai, Berdez margotuta. 70 puntu zuentzat. oso ondo. Gain. Ian, Helene. Ia, punturtxeren bat lortzen dugun. Hirugarren taulan lehenengo arrastoak dio. Hegazti izena drama batzuetan. Neska. Jon, Eneko. Euskara. Eki, Josu. Liburua. Gora, gora, gora. Hei, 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 dio. Vale. Abestia. Jon, Eneko. Estrebilloa. Eki, Josu. Kanta. Ingurukoak aldentzen ditu. Zarata. Jon, Eneko. Paso. Eki, Josu. Betizu. Dakizuna egizu. Osagai desberdinak izan ditzake. Ejem. Bai. Eta gora, gora, hei, hei, hei. Arraña, yo qué sé. Arraña. Jon, Eneko. Paso. Paso. Eki, Josu. Platera. Beste arrasto bat. Usainak barrenean daramazuna aterako du. Ingurukoak alden du. Osagai desberdinak, usaina. Izerdia. Jon, Eneko. Bai. Atxa. Neko? Eki, Josu. Gaztea. Zerbait? Ian, Helene. Guazen. Beste arrasto bat. Honegaz bai. Autobus askotan bidaiatu izan du. Euskerra. Jon, Eneko. Gasolina. Gasolina? Eki, Josu. Txantxangorria. Ian, Helene. Komunera joaten da gu bezala hurbiltzen nahi zarete. Bai. Mengarantzuna nazkarriagoa da, bota. Txisa. Jon, Eneko. Zirina. Eki, Josu. Aroma. Botaka. Gora, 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 gora. Gora dator. Hori da. Bai. Tira, irudi hau ezabatuta. Jon, Eneko, puntu batzuk. Bai. Ia, bai, nintze Ja, basiko gara. etorriko. Mesedez, Eki Josu bezalean zuek, erne?
Bitaldeak martxan, denbora. Itxaron. Markatu. Hola Iñasi, bai. Ipurdi garbitu. Papera. Papela. Zer paper? Komuneko higieniko. papela. Bai. Txerrindu. Bizikleta. Zer da hori? Txerrindularia. Bai, baina, ze ariketa da? Turretan lehenago tio denak. Ez. Nola esan entzai horri? Bizikleta estatikoa. Gimnasioa, espini. Spinning hori bai. Obra. Venga, bero. Transportea. Bero. Auzolana. Auzolana. Kotxa. Bero. Kotxe gidaria, transporte gidaria. Obra kamioi gidaria. Kasa sartu. Kasa. Ez da obrarik, Segiten dabiz. Etxea... Bai. Josu Mudantza. bai. Bai, mudantza? Mudantza egin. Mudantza eta gidaria. Non? Mudantza? Mudantza Mudantza kamioian. kamioian. Ez da kamioia? Furgoneta. Vale. Bai, hori bai. Vale. Ondo. Bitu, ja kamioien hobeto. Baina zita gana sartu. Baina zita. Ez dut egin berrik izanik. Ez dut egin berri zenik. Ez dut mudantzarik egin. Zer dizen du? Etxe batetik bestera oso ondo bizitzaralako. Ah, hori Beste danok dago. zazpi sortzi aldiz aldatzen gara etxez. Ni txapeldun. Ai, irurogeina puntu! Bideo, kokatuko zait, eta esperientzia gogor txamarra ote den edo, kontatu didate. Vale, bai, bada. Eki Josu, etxe aldatzen lagunduko diazuen noiz bait? Nahi gozu. Nahi baduzu, nahi dut. Hartzu lekua, mesedez, imitzi batzuk orain. Ian Helen, ebestaldean zuek erne. Etxeak puntuak aldatzen ditugun orain. Denbora. Ikusi, lelau, Lehenengoa. txaron, Gat. Katza. Area. Azukrea. Sukaldatu. Bai, baina, zer dira? Sukaldaria. Egosi. Ez, ez. Pastela, bizkotxoa, Ez. jauzi. Gatza bota. Ez da gatza. bero, venga, ez da Azukrea. gatza. Azukrea bota. Ez da dorokorra edo. Kondimentuak. Alegia. Bero, Alineu. Entzala, Hipermina. alineu. Bigarrena. zer da ditzo? Jojoa. Bai, bikain. Bien artean beste bat. Paratuak. Itxasoa. Igerilaria. Igerik Gimnasia. eta... Bai. Zanda hori... Lene? Gimnasia... Erritmiko, igerik eta Ez, erritmiko. zelan da, Ez, gimnasia non? Gimnasia girelekuan. Bai, eta nortzu dira? Soroslea eta... Ez da soroslea. Monitorea. Bai. Irakaslea eta? Irakaslea eta Gimnasta. ikaslea. Eta ikaslea, Bai. bai. Ados. Ta azkena? Bizkona? Hipermina. Gazitu. Ez. Kondimentu hau. Bai, orokorra, bai. Espezia. Espeziak beharren dituen, bai. Espeziak beharren dituen guk eta izanok, be, bai. Baita ere, Munduari eta bira eman ekarri zion zituen, hori da. espeziak bilatzen. Bai. Bale, ondo, bi, 40 puntu. Ian Helene, pentsatzen dugu, bikote izan da, egongo dela horrelako zera bat. Ia. Edo ez, hartu Bai, lekua, ja. mesedez, Ian Helene. Jon eta Eneko bestaldean, begiratu aurrena ondo kontzeptuak, mesedez. Demora. Ega, pentsatu. Eta hasi. Jantzian, jantzi bat, kamista tiranteak. bat, alkandora, Tiranteak. Ez? gidatzen, segurtasuna... Ertzaina. Petoa. Jesus, nola, Bea, txalekoa, bero. txaleko, Bai. Txalekoa, reflektantea. Grabatzen pelikula bat. Labean sartu. Labean sartu, Carlos Abinen... Labea. Labea. Bai. Bai. Tximua, tximuai platano laportu, ia kendu, zorria kendu. Turistari lapurtu tximuak. Tximuak turistari laportu. Oso do! Platano laportu. Hartu izena, bai. Hartu lekue, oso ondo. Oso ondo, eraikita estena hori. Zondo. Bide batez, landetan gertatu zitzaidan niri tximu batek euro bat lapurtu zidan. Bai, benetan. Eta Non? orduan nituen 11 urte. Orain euro pila dauzkat, baina orduan... Ondo, irurogeina puntu bitaldentzat. Orduan izango nituen 10 euro igual, denera. Tximu bat atorrolan Benetan. kaletik. Ez, joan ginen tximinoak ikustera. Ah, bale. Kikere egin gainera. Eta bera Patrika itxitani ez. Eta Kike parrez. Oso gogorra, Ondo. oso gogorra. Hieroglifikoak, Jon Eneko, asmatukuz? Espero deu. Ba, lehenengoak dio denpora. Arantzadik aurkitu ditu. Arrastoak. Ze ona, bai. Au. Izaki hibrido hori Bai. zen asmatu behar zalako. Arratastue, arrastoak. Oso ondo. Zarautzen alakorik bada edo? Ez dut uste. Espero eset. Bueno, ordu batetik Txanelan, aurrera. igual. Bai, ordu batetik aurrera, ja.
Ondo. Bigarrena denbora. Enuela lortuko uste zenuen? Horra. Bai? Horra hor. Bai. Bitan. Hor. Ra. Jainkoa. Hor. Horra hor. Oso ondo. Horra hor. Jon eta Eneko. Gure lentzero. Bai, horixe. Egun puntu! Egi jozu. Eroglifikotarako prest? Bai. Oso ondo. Venga, lehenengoa, denpora. Gazteiztik gertu dago. Loko. A ber, hasi irakurtzen. Loko. Ez? Tren. Bale? Tren. Tre? Trebiñu. Oso ondo. Silabaka banatuta trena. Tre, behar genuen narik ez. Tre eta binu, animalia. Oso ondo, tre binu. Bale. Eko exotikoa oso. Zabalik dago, dio, bigarren eroglifikoak denpora. Udaletxea. Bale, oso ondo. Ubizia da, Durangoko azoka, uda, letxe, esneari, Cervantesek, udaletxea. Oso ondo. Letxe. Egun puntu zuentzat. Aspaldi nuen esan. La letxe. La letxe. Bai. Bali. Ian Helene, eroglifikoketa, zemuz? Bueno, ikararik eta ez da? Batzu beldurtut etortzen. Errespetua. Ondo. hori da. Ba, sorte hone, lehenengo denpora. asko. Nolakoa izan dan zerkia? Aspergarria. Oso ondo. Kasper mamua, Kasperri, zekenduta Asper eta gerriari ordezkapena egin, gaitxiko ordezkatu eta aspergarria. Oso ondo. Niria berez ez dut garria. Bai, izan? Claro, aldaketa egin. Inbeste ikusi dugu. Ez bai, garrize, Ja. bai, ondo. Garrize, bermion. Ian Helene, ondo? Bigarrena? Venga, nahi dauie, denpora. Paretatik, kendu dituzte? Kartak, lau. Helene? Lau pankartak. Bai. Elementuak hor alderantziz, esan da, bai. Pan, umen izkeran musuari pa deitzen diogu, pan kartak daude, oso ondo pankartak. Ze polita, pa. Ospatzeko, elkarri musu bat? Bai. Oi! Hau ineitu eramiluzten, Apa. Eki eta jozu urduri. Bueno. Naizu! Bai, eta, kontuz, Pikito bat eta bar, gozen lasaitzena mesedez. Txaloki bat. Da, zazpikia, txalokia, hibrido moduko bat. Ibizan topatu du entzun ondo, Ana Larred Gartziak. Ze ondo, Ibizan? Bai, ze ondo. Azteko ondo dabil, Ana, gu baino beto. Ibizan, ikusi du, jatetxe italiar bat, Hildek izenekoa. Aiba. Atxerik gabe, Bai? baina egia da guri oso gertuko zego. Hildek, hau Hildek, eta bestea Hildek. Espero dugu ez dutela inor hil, jatetxea italiarra da. Bueno, ez du horrek zer... Txalo, bero bandez ez. Hildeka, jatetxeari. Napoli hor. Bai, mafia eta kamorra eta hori guztia. Ondo. Bueno, hau guztia esan da, Igorreko lagunok, Arratiako lagunok, oroar, abesbazaleiak eta irabazi nahi duzu, Aurrekoan abestutzen duten, orain eskatuko dizuet, orain coacha nahi, beste zerbait. Venga. Oso garrantzitsua, abesbazetan, kastratiaren lana. Orduan, abestuko dugu miluzeko esku, baina miluzeko esku. Bai, presta bete? Eta batzuk oso betik. Gaur goitik. Bueno, venga, Hurrengoan vale. ikusiko dugu. Goitik, Vale. Ados, bat, bi, eta hiru. Oso ona, Entzun mundialak zari, Zoragarri, zoragarri. Jon Eneko, horrela az daiteke bat lanean, Arra izan da. Oi, arra, segulakoa. Baita zuen eskua ere. A ber. Hau lehenbizikoa. Zure begi hoiei buruz diotena. Nola jarraitzen du Emonen abestiak? Parranderoak, eroak, txosneroak, beroak. Txosneroak. Guau! Txosneroak! No. Ke, oso ondo. Ni Karriko super txosneroak. txosneri nahi. Bai, ez da. Super. Bai. Bai. Zuek? Oso zone. Bai. Eutsi Aire gabe. librien eta. Bai. Nola deitzen zaio argazkiko loreari? Lioa, tulipa, orkidea edo
Gladioloa. Liba. Ba, liba. Liba. Orkidea. Orkidea. Bai. Kain. Jon eta Eneko aurrera. Ze fruta da? Bitxia, txitxia, litxia edo txia. Bitxia. Ez? Litxia. Litxia. Hori bai. Ene, Zure begi horiei buruz diotena. Lau begi begira. Eki Josu, eskatu nahi duzu? Ez. Bibaldiren zein urtarori dagokio zati hau? Musika klasikoa eta juliganak, denak batuta. Udazkena, negua, udaberria edo uda, ze pasarte? Udaberriai. oso ondo ezagunena, bai. Zederra, Bai. te. Aurrera ingo dugu? Bai. Zein da Vietnamgo hiriburua? Pleiku, Hue, Haiphong edo Hanoi. Hanoi. Oso ondo. Ian etelen ezaini iristen bada, baina ez Bai. ditzi. Ese, bide batez, bulegoren kantu baten zatia hemen. Ezkutatuta daukaguna, bai? Bueno, Ez. nik ez. Ja bai. Gehienez, zenbateko abiaduran joan daitezke autoak Txinan. 100, 110, 120 edo 130 kilometro orduko abiaduran. Egon da hogei. Zuzena Oso da. ondo. Eta Jonek, ikusi du Bai. zerbait? Uste dut baiet. Ja, Gehiegi pentsatzen dugu, zer pentsatzen duten. Bueno, ono? ez da galtzen ezer. Guazen, aurrera. Nola jarraitzen du, entzun, Madonnaren abestiak. San Antonio, San Francisco, San Diego edo San Pedro. Erantzun, ez? San Diego? San Diego? Ez? Bai. Bai? San Pedro. I dreamt of San Pedro. Oso ondo. Isla Bonita. Eki Josu? Eskatuko dugu. Bai? Bai. Ja, ba. Gehiegi pentsatzen dugu, zer pentsatuko duten. Pentsatuko. Bai. Hori bai. Egita Josu, komoina zuentzat. Egin jasudikan. Komodina beste eskutik zeuen ganekarrita eta eskua zeuen zatorain. Bigarren eskua, erredakzioko sekretu bat daukagu zuentzat. Zein barazkirekin zegoen obsesionatuta Salvador Dali? Piperra, zalorea, kuiatxoa, letxuga. Kuiatxoa. Ian Helene, Piperra. Jon Eneko. Azaloreakin. Oso ondo. Zein gozuen Bai. zalorearekin? Ze usai, ze... Nondik sartu? Hiru? Eh. Bibaldiren zein urtarori dagokio zati hau? Bai, txalo jotzeko zaila. Udazkena, negua, udaberria, uda lau urtaroekin bueltan, da zatitxu hori zer urtoretakoa izan da. Udazkena. Errebotea, Negua. errebotea. Uda. Udaberrian geunden, berriz ere. Azerarekin geratu gara, zantza. Guazen aurrera, nola esaten da trebetasuna lekeition. Gaixa, fama, talentu, jasa. Bai? Fama. Gaixa. Jon Eneko, Jasa.
Jasa, esango da, segurazki, bai, oso ondo. Jasa. Jasa, gan hori ez, bai. A. Eskatuko dugu? Ez. Bagoazen, eki Josu. Zein da, hauen artean, titulu gehien dituen NBA-ko taldea? Golden State Warriors, Boston Celtics, Chicago Bulls, San Antonio Spurs. Zekite. Anillos. Golden State, cuidado. Nik esan en Chicago. Nik Golden State. Hori esme. Golden State Warriors. Errebotea, Boston Celtics. oso ondo. T. Erredakzioko sekretu bat, zeuekin partekatzera gatoz. Ian, Helen ez dugu askatuko? Ez. Bale, eki Josu, guazen. EITB-ko zein telesail hasten zen sintonia honekin? Bieta bat, pilotari, Goenkale Martin. Bi eta bat. Errebotea, Vale. Pilotari. errebotea barriro be. Buen kale. Martin. Ba, aurrera jarraituko dugu. Eta zein da Indian gehien jokatzen den kirola? Futbola, hokeia, kriketa, atletismoa. Kriketa. Esan. Kriketa. Oso ondo. Inglaterrako kolonia izandakoa. L. Ele. Erredakzioko sekretu bat askatuko diguzue? Bagoazen aurrera. Zein dargazkiko dinosauroaren izena? Spinosaurus, Stegosaurus, Velociraptor, Ceratosaurus. Bai. Velociraptor. Oso ondo. Ikain. A ver. Ez dugu. Ez dugu. Bai, kontuz. Hagoz gora aritzearekin. Bai? Eskatuko? Ez. Eki Josu. Venga, entzun. Zer eskutatu dugu zetaken kantuan? Zoruan kantak, zoruan dantzan, zoriontsu, dantzan, zoriontasuna. Zoruan dantzan. Epa! Eta honekin? Eki Josu? Eskatu. Venga, eskatzen saiatuko gara. Ostiraletan ez dugu taperrik ekartzen lanera. Bai, tu. Oso ondo! Bai. Super taper. Oso zehatzak izaten gara gu, baina txaperguara edo tuperguarea Hori da. oso ondo. Bigarren komodina, Eki Josu oso ondo. Ian, Helene, tuperrean komodintxo bat. A Berotu bat Ja, eman. bai. Erizateke txarra, Bazen ba, zuen esku hause. Abendu bukaeran, kar. Zenbat izar falta zaizkio Burundiko banderari? 1, 3, 4 edo 6. 6. Lau. Egotea? Bat. Hiru. 3 ziren ba? 3 izarrak zirela. Aurrera? Ian, Helene, entzun? Zein kanturen hasera da hau? Like a prayer, YMCA, celebration edo I will survive. Celebration. Celebration. Come on. Oso ondo. Ondo, celebration. Ospatu zuek ere? Bueno, sei lanean, oraindik. Zenbat urte igaro zituen Fidel Castrok boterean? 45, 47, 49 edo 50. 59. Oso ondo. R. Aurrera. Ahí está.
Nola du izena Jessica Chastainek Donostiako Zinemaldian aurkeztu duen azken filmak? The Good Nurse, Memory, Perfect Days, edo Past Lives. Vale. Perfect Days. Ez? The Good Nurse. Past Lives. Memory. Gogoratu, Remon. Aurrera. Ara, Bibaldi. Zein urtar hori dagokio zati hau? Oso ona, Bibaldi oso guapu zan, Bai? Beran peluke zuriz egaz. Gainera hori. Benetan. Uda udazkena, negua edo udaberria. Negue. Opa zarautz. Udazkena. Uda berria. Uda! Bibaldi barrez ari da. Bai. Bueno, eta gure bai, oso pozik, aurrera ingo dugu. Nola esaten dute gelditu gabeekin arratian? Arratiako publikoa presente de like. Jota fue, deado, rafio edo estopez. Jota fue. Estopez. Deado. Bai, zuzena da? Abendu bukaeran, kar. Eki Josu zeukera, barriro Lugarren komodina, Irabazeko aukera duzu, Abendu bukaeran, kar. Enuntziatua oso lagungarria. Bikote, askatu nahi? Bai edo ez? Bai edo ez gaur. Aurrera ingo dugu, Ian Helene. Zenbat hektarea inguru ditu? Bardeak, 12.000, 22.000, 32.000 edo 42.000. 42.000. Dotore. Eta honekin? Epa! Bai. Saiatuko gara. Bai, Nola dio? zeutuko gara. Inusente, sakurraren bustan atente. Inusente, oso ondo! Komodina! Ian Helene oso ondo? Banatu ditugu puntuak eta komodinak eta momentuz zonala markagailuak. 220 puntu. Jonek eta Nekok. 220 bi komodin, Eki da Josu. 310 eta komodina Ianek eta Helenek. Zein da zuzena? 11 kontzeptu, 8 zuzenak dira, 3 okerrak komodinak erabiltzeko aukera, baina batez ere garrantzitsuena erantzun zuzenak behar ditugu bizirik jarraitzeko errondetan. Joneneko hasiko gara, lehenengo errondan. Txanoekin edo txapelekin zerikusia dute? Donald Atea, Perretxikoa, Alex Delarge, Untxia, Harold Lloyd, Indiana Jones, Merida Princesa, Dani Zuko, Maialen, Euskal Jaiak, Mafalda. Maialen Janbio. Txapel asko jantzitako delako. Eki Josu? Untxia. Magoak, untxia bertatik ateratzen baitu. Ian Helene? Indiana Jones. Pertsonaiaren ezinbestekoa. Jon, Eneko? Euskal Jaiak. Zarautzen. Beste. Eki Josu? Perretxikoa. Perretxikoaren goiko zatiari, txapela esaten zaio. Ian, Helene? Donald Atea. Txano urdina darama. Txiki bet. Jon, Eneko, bi zuzen oraindik. Merida Princesa. Bai, dale. Merida Princesa. Ba ez, honek ez du zuzena? txanorik ez. Enizuko bestuko. Eki, Josu, Alex Davis. bi erantzun zuzen. Harold Lloyd. Harold Lloyd. Zinema mutuaren garaiko aktore estatuatuarra. Kapel eta guztiz. Zoragarria bere trenien, da beti txapelak iaz egin. Ian Helene, esango txutie, erantzun zuzen bakarra geratzen dela. Komodina daukagu. Bai, eraberiko dugu. Bai, erabiliko dugu. Nola ez? Alex Delarge, Laranja Mekanikoa filmeko pertsonaia. Kapela eta guzti, oma berreita puntu. Oso ondo.
Mafaldak ez da danizukok, bez? Ja. Bale, Ez, behiz da. Eki, Josu, bigarren erronda, komodinekin jarraitzen duzu, posizio ez da txarra, gauza urdinak nahi ditugu, bigarren erronda honetan. San Pelaiotako zapia, Eskinosoa, Real Unionen jantzia, Parakanturus Hepatus, Errubia, Bou Bizkaia, Kentzazpiren gauak, Zipreko bandera, Aura, Potxokiak, Nobitaren galtzak. Kentzazpiren gauak. Gau urdinak abestia. Ian Helene, Nobitaren galtzak. Kamiseta horia, galtza urdinak, oso ondo. Potxokiak. Zoragarri. Eki, Josu, San Pelaiotako zapia. Zarautzen hau ere. Ian Helene, Aura. Gazta urdina da, Finlandiarra. Jon Eneko, Bou Bizkaia. Urdin iluna hau. Urdai bai. Eki, Josu, bi, erantzun zuzen. Bai. Komodina. Komodina, erabiliko dugu bizirik jarraitzeko errondan. Parakanturus Hepatus, arrain urdina argitu du komodinak. Ian Helene, Eskinosoa. bakarra da zuzena taulatik. Hau izango balitz taulako puntu guztiak zeuentzat. Haupa! Hegazti numa urrindona, beste 150. Bazken erronda eta gauzak argitu barik, ai ama, zelan dukagun kontua. Argia sariak jasotakoak. Gure hirugarren errondan, Ian Helene zeuak hasiko zarete erantzuten. Zetak, herrigora, egunean behin, ondarraoak, hitzetik hortzera, entzun, gure bazka, izaro, norteko ferrokarrila, tribuaren berbak, ane irazabal. Miluzek badu argia saria. Ara. Bale, bota. Herrigora. Herrigorak bebai? Osondo. 2014 urtean jaso zuten gainera. Jon Eneko, Zetak. Ez du argia sariri jaso. Eki, Josu. Hitzetik hortzera. 89an jaso zuen. Ian Helene, Egunan behin. 2020an saridun. Eki, Josu. Gure basko. Tribuaren berbak. Bai. Tribuaren berbak. Opa, Kike, Gure Kike. 2014an. Ian Helene, Izaro. ez du. Ez du jasotakorik ez. Argia saririk, izarok. Eki, Josu, Komodina. komodina erabiliko dugu. Gure bazka, Irudamatxoren proiektua. 50 puntu ditugu. Zer Planto. egingo dugu? Planto. Planto eta puntuak. Jaso? Markagailura. Berroita garrundu. Komodinak izatearen garrantzia azken segunduraino itxaroten egon gara. Eta markagailuak 230 puntu, Zarautzen. 270, Zeanuri Lezatan. Gamistika Mungian 610. Eta ez genuen asko espero, baina 8. iritsi da Jon eta Eneko Zarauztarren azkena. Haze ibilbidea bikote. Polita izan da. Oso polita. Oso fin, oso bizkor, oso apal, humoretsu gainera, pozik ez da? Oso. Bai, indakoekin oso pozik. Oso pozik. 1.475 euro bilatu ditugu, zehazteke oraindik ere kuadrilari afarian non ordainduko diogun, Bai, zehazteke. baina zehaztuko dugu noizbait, ez da? Noiz bai. 8. saioan, normala da guretzepe bai, kariñotxue, da maitasuntxue tartuti eurei. Beste sekretu bat kontatuko dizuet. Jon Eneko, lehenengo momentutik, maite zaituztegu, ez 8. programatik. Lehenengo momentutik, lehiakide mundialak izan zaretelako. Eskerrik asko. Venga, honena, zer izan da, miluzekue. Girua, eta beste Girua, eta- bikotek. Eta nola tratatu gaitu zuen, da... Bai, oso ondo guztua egon geha. Jon Eneko guzuekaz, bebai, eta eskerrik asko etortziarren, plazerra da, honela inguratuta gotik Vamos, guretzat Zarauz! bai. Eskerrik asko! Nobedadeak! Miluzeko final
erdietan, Eki eta Josu batetik, hori ez da berrikuntza. Ian eta Helene, zuena bai, Bai. Nola baite frogatu dugu, maitasunak beti irabazten duela. Txalo gero bat. Ez dugu beste musurik eta eskatuko, lasai. Konzentratuta aritzea, hori bai. Ezinbestekoa, sokatiran aurrera egiteko. Eki Josu, zuek ondo? Bai. Atzetik sailkatuta. Bai, beti bezala. Bueno, baina sailkatuta. Erantzuten hasten zuek lehenak. Hartu lekua mesedez, sokatirara goaz. Denbora, zenbat kolore ditu Seychelles uhartetako banderak? 2. 5. Zein musika taldearen izena da katez alderantziz? Zetak. Zuzen, zenbat aldiz iritsi da Jokin Altuna lauterdiko finalera? 4. 7. Zein aldetan daukagu gibela? Eskuman. Eskuman, zuzen, Bizkaiko zein herritakoa da Aitor Bizkarra bertsolaria? Abadiño. Bai, zenbat ordu ditu egun batek Bangkoken? 24. Bai. Ze esan nahi dute OEH siglek? Horretariko euskal hiztegia. Bikain, jarraitu abestia, Altza Pelipe. Trulalai. Osondo, zein koloretakoa da Mari Jaia Panpinaren hilea? Horia. Horia, bai. Zenbat kontsonante ditu galtzontzileo hitzak? 4. 9. Norekin batera abesten du Ola Salvadorrek ahots ari kanta? Paso. Rosalenekin batera, nola esaten da sagarra frantsesez? Pom. Pom, bai. Nafarroako zein udalerritan ospatzen da urtero Almadiaren eguna? Paso. Burgin, 1984an jaio bazara, zenbat urte beteko dituzu 2024an? 40. 40, bai. Zein ibairekin egiten du bat, Zadorrak? Paso. Ebrorekin, Barin bazaude, zein herrialdetan zaude? Paso. Italian, nola du izena Nafarroa behereko euskal irratiak? Irulegi. Bai, zuzen, ze euskal hiriburutan dago Salburua parkea? Araba. Gasteiz. Araba izan da lebiziko erantzuna, Gasteiz da, zein da Afrikako herrialderik handiena? Txad. Algeria, zein animaliarekin lotzen dugu kanzer zeinua? Txagurra. Karramarroarekin, Gipuzkoako zein eskualdetan du jatorria San Blas Opilak? Tolosa. Debabarrenan, zein koloretako banderarekin ezin da itxasoan bainatu? Eki Josu, prisek nazteko raste. Bai. Ego tamen, Araba Gasteiz. bai Araba Gasteizan hiriburua eskatzen genuen. Zer moduz mutilek? Ondo. Ondo, finala nahi zu Josu. Bai ez da. Bai, bueno. Bakizu, Bai. urrengo miluzen beste aukera batako zirela, Ja, Opa ja. mutilek, venga, urrengo arte! Jo, txalo! Sekulakoa, Ian eta Helene, gaur iritsi, eta finalera arte. Pozik ez da? Bai, espektatiba guztiak aportu dugu. Bai, Pero, Ez dakit esan dugun, baina bikote zarete ez da? Bai. Giroa pixka bat baretze aldera. Ze finaletan beti izaten da alako tensiño bat, ez da? Zer dela eta? Txin, diruaren hotxa, zarata, esango nuke, zakuan jokoan, 40.925 euro! Eta zarata publikoarena. Haupa zuek, arratiako jendea, zarragarri! Bikain, zuek azebati ederra izan da. oso onak. Ianek eta Helenek bideiatxo bat egin nahi dute urrutira. Vietnameo eta Tailandiara, 40.000 eurogaz bai ez da? Badago. Bai, iristen da. Sobra, bai. Sakua eskuratuta, ja peinazita musu badanon aurrien, sakua eskuratuta geupe bai. Ah, venga, ba. Ei, urduritzen da zinek. Bueno, Ian Helene, sorte honon, etzarete bakarrik egongo, jolasean etxetik danak zeuen ariketa jarraitzen egongo dira, baina etxean ere lehia izango dugu. Venga, miluzeko aplikazioari esker, lehia Euskal Herriko trebiena nahi dugu, azkarrena nahi dugu, erantzun zuzenak emoten. Ian Helene, sorte honon, Eskerrik asko. gustatu asko, zuaitz osto erorkorrak dira. Bikote prest? Bai. Denbora. Urkia. Ostoak erortzen zaizkio, bai edo ez, eskiari? Bai. Agina. Makala. Bai. Aritz, kanduduna. Bai. Zebroa. Ez. Magnolia. Ostoak erortzen zaizkio magnoliari, bai edo ez? Gaztainondoari? Mizpira. Ez dakiz eta. Artelatza.
Bai. Zumarrari, Zumarrari. egiaztatu egingo dugu, egin duzuen ariketa, Ian Helene eta 5 akats. Ez, bale. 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 Egiaztapena egin, aldaketa batzuk eginda, Vale. oso ondo aldatuta. Bale. Iru txarto. 3 akats. Bale. Niko uste mispera igual ona. Eta beste batara. Bale. 3 akats. Mispera orduan. Bale. Igual, hau ez dugu dugu. Bai, hori ondo dago. Bale. Zegatik. Bi aldaketa dugu baino ez da? Ez da bet. Bai. Mispera itzi dugu. Bale. Denbora, Ian Helene, 11koa jarrita aurrezko galdera. 11 hauetako 2, 7 bat armarrian ageri dira. Denbora. Urkia. Ez da bat. Bat da, karniako arrobola zararitz kandundu nahi eta besteak Gipuzkoako zer da, urkia. Ez da gizena. Bota. Edo Zumarra edo urkia. Zumarra igual. Venga, Zumarra. Zemuz, Ia. Galdute apurbet. dirutza bat jartzen dugu jokoan gauero, 1000 luzeko zakuan. Urkia, horrekin hasi gara. Bai, osto erorkorra da, zuzena da. Azal leuneko zuaitz osto erorkorra da bai. Ezkia, Hore bai. Eta zuaitz honen loretatik egiten da ezki urrin fosioa, zuski. gaztainondoa bai. Oso ondo, Zer bola ederra, gaztainondue. Zer bola ederra aritz bat. Aritz kanduduna, bai? ondo hori gara, Aritz kanduduna, oikoen Euskal Herrian, noski. Osto erorkorra den zuaitz indartsu hau. Agina ezezkoan jarrita zuzena da. Agina, gurean zuaitz sakratutzat hartu izan da, Europarra agina behintzat. Osto iraunkorra bai. Eztabaidatxuen magnoliarekin? Lorak ditu eta ostoak? Ostoak erori? Edo ez, zuzena da? Oso ondo. Magnolia da burua zabala eta ostotxua duen zuaitza da, eta osto iraunkorra. Zedroa. Bai, eremuan. Zuzena da? Ez da zuzena, zedroa ezezkoan jarri hartzen, horratzen formako ostoak ditu, iraunkorrak, makala ezezkoan jarri duzu eta osto erorkorra da, mizpira berriz ezezkoan zenuten eta haure ala da, artelatza bestaldera, osto iraunkorra baita, eta azken akatsa, zumarrarena, zuek ezezkoan jarri duzu eta bai, zumarra osto zabalak azal leuna du, osto erorkorra da. Azken aldaketak ez dira zuzenak izan, 150 eurorekin geratu gara, ariketa egin eta gero, eta Ian Helene, 1000 euro irabazteko aukera. Urrezko galdera ondo erantzun da, 2 erantzunak zuzenak izan da, 1000 euroko saria daukagulako. 11 hauetako 2, 7 bat armarrian ageri dira. Aritza argi izan duzue. Zuzena da? Sondo, Bizkaiko armarriko elementu nagusia baita aritza. Zalantzak bigarrenarekin? Bai. Bai. Hori zumarrari jarri diogu. Ba, pentsa, 1000 euro. Ian Helene, miluzera torri lehenengo egunien, helburua ondo pasatu aurrera egin, finalera iritsi hementxe gaude, 1000 euro irabazi alditugu zumarra, erantzun zuzena bada? Erantzun zuzena da? Oh! Agina! Lastima!
bikote. Baina penari bat ere ez, Ian Helene, gaur Miguel Luzera iritsi, eta hengo 50 euro irabazi ditugu. Eta dirua bai, baina garrantzitsuena. Maitasunak irabazi du gaur. Apo, bikote. Aupa, euren zaila hongo gara urrengoen zuenan bebai. Gernikeko arboliri bede itxu. Baita ere. Urrengoen ganak behar ditugu zorionak onenari. Aupa zuek.